Atxalde denei, ongi etorri gaur udaberriko eguraldi argi berore bai, gehiegi igual, ontan biteria, egia esan plazer bada gaurko egunakin, eta gaur aurkeztera gatozen egitasmoan berri ematea eta zuen aurrian aurre ematea, zuen aurrian alegia berri ematea. Nik usten dut etorri zatenek guk egiten dugun bezala nolabait ere gaur aurkeztera goazenak daukan garrantzia irudikatzen dezuela, handia dela benetan gaur aurkeztera goazen egitasmoa, eta gaur hemen egotea ez dela gutxiagorako. Gure artean komentatzen genuen, aipatzen genuen gaur egun garrantzitsua badala Hernaniko udalarentzat noski, eta Hernaniko udalarentzat garrantzitsua danean Hernaniko herriarentzat bai. Esan genezak ere bai, gaur mugarri bat jarriko deula. Mugarri baten lehenengo harri bat jarriko dugun fase batian badaudela, eta gaur hitz bat errepikatuko dugu askotan, eta da etorkizuna. Eta etorkizunari begira aritzia. Eta gaurtik, etorkizunean gure herriko erdigunean nola izango den irudikatzen eta ikusten hasiko ga. Eta baita horren aurrean ere iritzia ematen. Bai. Esan bezala, etorkizuna askotan aipatuko dugu, lehen harriaren kontzeptua ere askotan aipatuko dugu, eta Hernaniko erdigunearen eraldaketan transformazioan lehen harria jartzea oaz. Honekin konpromiso bat betetzen dugu. Guk 2023an gobernu hartu genunean konpromisoa hartu genulako erdigunearen berritzaren fase honekin hasiko ginela, eta etorkizunera begira jartzen hasiko ginela gure herria. Gaur aurkezten duguna, esate genuen handia badala, hirigintza interbentzio batetik haratago doan kontu bat bada, da egitasmo bat herri bizigarriago bat egiteko, eta gure herria modu kohesionatuago batean ulertzeko eta bizitzeko albidetuko duen egitasmo bat. Decimos que marcamos un hito con el día de hoy, un hito en el desarrollo de nuestro pueblo, porque vamos a dar, por un lado, respuesta a las necesidades, digamos, casi históricas, sino históricas, que tiene el municipio y la ciudadanía de Hernani, y por otro lado, nos ponemos mirando al futuro y pensando y decidiendo y opinando sobre qué Hernani, o por lo menos qué centro de Hernani y cómo lo queremos tener en el futuro. Esan bezala aspaldiko eskaerei erantzutera gatoz, erantzungo diegu egitasmo honekin. Zentratzen juteko Urume ikastolaren eraikin zaharrean hirigintza esku hartze bat egingo dugu. Aipatzen nun lehen ere, hirigintza esku hartze bat baino zerbait handiagoa badala, etorkizuna urrats bat emateragoaz, eta gure herria eraldatzeragoaz, herri kohesionatuagoa eta bizigarriagoa izan dadin. Hitz handiak, batzuk pentsatuko zuen, ze hitz ponposak eta erabiltzen aian, honek demostratzen du gaur aurkeztera goazena ez dela gauetik goizera etorritako kontu bat, hilabete luzetako lanaren emaitza bat badala, fase batean gaudela eta aurretik beste fase batzuk ere etorriko diala, eta puntu hontara iristeko hilabete hauetan guztitan herriko eragileekin eta teknikariekin lan asko egin dugu, gaurko emaitza ikusteko, 3 proposamen ikustera heltzeko. Eragile hoietako batzuk hemen zaudete, hoietako batzuk kultur eragileak izan zeate, kontraste talde hauetan edo kontraste saio hauetan parte hartu dezuenak, aipatzen un behar eta eskari historiko batzui erantzungo diegula, eta hoietako bat zalantzari gabe Hernani kultura ekipamendu berri bat izatearena bada kultura eragileek eta herritarrek askotan behin eta berriz adierazi dezuenak, eta Hernani kultura ekipamendu berri bat izango du. Eta gaur hasiko ga kultura ekipamendu hori irudikatzen eta irudia jartzen. Momentuan gaudelako hori egiteko, eta esan bezala konpromiso hori hartu genulako eta egin genulako. Esan dugu, eragileek parte hartu dezuela, kultura eragileek parte hartu dezuela, puntu hontara iristeko prozesua hala izan dalako, iritziak jasotzea eta parte hartu duten enpresei hainbat eskakizun egitea etorkizunera begirako erdigune hori detailatzeko, eta kultura eragileekin egindako lanketa eta arlo kulturaletik proposamen hauei eskatu zaiena azalduko digu jarraian, Aitor Guizizagirre, gure kultura zinegoziak. Txaldeon, bai. Txaldeon denoi, esatezun bezala, pixkat, azkenan hau
kultura ekipamendu bat eta gehiago da ez, baina pixkat kulturan zentratuta, bueno, dependeno dakigu, Hernani kulturalki oso herri aktiboa dela ez, badila lain bat egitasmo eta bat kulturera gile, urte osoan ere lan egiten dutenak, egitasmoak eta programazio bat ukitzeko urte osoan zehar, ez da beraz, horre zentraltasun badauka ekipamendu honen zean ez, planteamenduan, eta pixkat horrek ere ematen digu nundik hasi ez, zeri eutxi ematen digu ez, badegu ze beharrei erantzun ekipamendu honekin, bai, beraz, pixkat hortik oinarrituta, eta aileno aipatu den bezala, kokalekua Urumeako eskola zarran eremu hori da, eta hor dago Milagrosa kapera, bai, beraz, pixka bat, kultur planteamendu aldetik hortik hasten da planteamendua, ez da? Kultur ikuspegitik Milagrosako kaperako erabileretan zentratutako planteamendu bat da pixka bat, baldintza teknikotan eta planteatu dena, gero azalduko dugun bezala gero xeago. Kokapen horrek baduka abantaila bat, kultur ekipamendu bateako, dala zentraltasun bat daukala, bai? Eta zentraltasun horrek implikatzen du, batetikan kultureragileek eroso lan egiteko espazio badala, ez? Konexioa badaukalako erdiguneakin, kalian daulako, ez? Eta beraz, eragile asko zorionez kalian lan egiten dutenez, kokapenak baduka interes hori, baino hortaz aparte, aukera ematen du ere beste eraikin o beste zerbitzu batzukin ere sinergia sortzeko, ez? Bada kokapen bat, sinergiak eukiditzazkenak Saldiusterrekin, musika eskola ere hortxe dago, bai? Beraz, biterire ez dago urruti. Beraz, kokapen aldetik, planteamenduaren interesgarritasuna pixkate azpimarratzea ez lehenengo gauza bezala. Baina badauka kokapen horrek ere beste abantaila bat, eta da hori ere, oain ipatueten bezala dela, Milagrosa kaperako erabiltzaileei aukera ematen digu erabiltzaileei eskaintzeko beraien jarduna modu erosoan egiteko leku bat, edo ekipamendu bat. Badalako ere realitate bat, Milagrosak ere baditula. Uste batzu ditu, mantenu beharra gerozta handiagoa dira, bertan bazabiltzatenak perfectamente dakizuen bezala ez, tarduma, hori ere bada beste abantaila bat ez, ekipamendu horren apisa, Milagrosaren eskaintzari hobetzeko aukera ematen dula ez. Decía que, Hernani cuenta con un amplio patrimonio cultural, tenemos una actividad cultural unos colectivos culturales muy activos, ¿no? Entonces, tenemos una base sólida por donde empezar, ¿no? Una base sólida por donde desarrollar la nueva propuesta de equipamiento cultural y comentaba que ese equipamiento se plantea que se ubique en la zona de la Capilla de Milagrosa y que por un lado eso habilita una centralidad que puede, por un lado, facilitar el trabajo de los colectivos culturales que trabajan en la calle y por otro lado también puede facilitar sinergias con otros establecimientos, con otros servicios y con otros equipamientos, como pueden ser Saldiusterri, música escola. Entonces, por un lado, esa centralidad es una ventaja y por otro lado, también posibilita ofrecer unas condiciones de trabajo para los colectivos culturales que trabajan en la Capilla de la Milagrosa, pues muy interesantes, ¿no? Ordune, pixkat, dakizuen bezala, proiektu hau aukeratzeko deialdi bat egiten da, deialdietara estudio arkitektoniko diferenteak aurkezten dira, eta lehiaketa bidez, aukeratzen dira, kasu honetan hemen dauzkaden 3 proposamen aukeratu dira, leheno ikusi ditugun 3 proposamenak aukeratu dira epaimahai tekniko baten bidez, bai. Baina, klaro, lehiaketa hortarako egin behar da planteamendu bat, baldintza batzu jarri behar dira, ez? Zer behar dugu betetzea ekipamendu guzti honek, ze baldintza bete behar ditu, bai? Eta pixka bat horren atzetik jungea, ez? Eta pixka bat orain kulturaren ikuspegiti behintzat planteatuko dizueguna izango da pixka bat hori, ez? Zer eskatu zaion ekipamendu honi betetzeko, bai? Eta gero zuek ikusi ahal izango duzue, bai hemen eta bai erakusketan ere, nola erantzun dion estudio bakoitzak guk jarritako behar hoiei eta eskari hoiei, bai? Ordun, lehenengo puntua, Milagrosa kapera bera, zer egin Milagrosarekin, bai? Horren inguruan bi aukera zeuden, ez? Batetik Milagrosa bota eta ekipamendu berri bat egin, edo Milagrosa mantendu
rehabilitatu eta Milagrosa jasotzea zitula, beharrak, bai? Igual, orain dauden beharra Milagrosan, eta baita orain dauden karentziak ere, eskaini zezala alternatiba bat karentzia bintzako, ekipamendu berriak. Ez bi aukera horiek zeuden, eta bueno, kulturera gilekin egindako kontrasteetan, orain dela bi urte hasi ginen, hasieratik planteatzen genuen filosofia zan, erabilerak agindu behar dula, eta beharrek agindu behar dutela, bai? Alegia, helburua izan behar dela, bertan, al eta moduik erosonean lan egitea, bai? Eta orduan, filosofia horri segika, baldintza hauetarako erabakidan gauza bat izan da, erabilera beharrak, baldintza izan da, edo eskatu dana izan da, ez dala bermatu behar diala erabilerak, baino ez degula zehaztuko Milagrosarekin zer egin. Alegia, estudio arkitektonikoaren gain uzten dugu, Milagrosa bota edo eraikinean integratu. Bai? Guk eskatzen dugun bakarra da, Milagrosako erabilerak, partzela hortan segitu behar dutela izaten. Bai? Hor gertatzen dian gauza guztiak hor segitu behar dute gertatzen. Orain baino hobeto eta modu erosoagoan gertatzen badia hobeto, baino pixkat hori izan da jarri izan lehenengo baldintza, bai? Plegu horietan. Alegia, ez dizugu esango zer egin barezun Milagrosarekin, baino egiten dezun horrek, bete behar ditu baldintza guzti hauek, bai? Eta zu ikusiko duzu nola erantzun baldintza hori, eta hori izan da pixka lehenengo baldintza, bai? Eta gero, badaude beste baldintza batzu jarrian azalduko ditugunak, baina horretarako lehenek eta baldintza horiek identifikatu egin bartzean, alegia, zer behar dugu Milagrosarako, eta horregatik lehen esan deten bezala, kulturera gehiakin erronda batzuk egin zian, ez, musika bandakin, Raniko Herri Musika Elkarteakin, Erraldoita Buren den konpasekin, kantu zabesfatza, eragile ezberdinekin kontrasteak egin zian, eta beharretak kezka hauek, txertatu genitun baldintza teknikotara, bai, jakiteko ere guk zer eskatu behar diegun proiektua idatzi behar dutenei, bai. Hori kulturatik noski, mila zea gehiago dazkan, mila baldintza gehiago ete barretu, baldintza urbanistikoak, inguru gero baldintza, gero jogetu esplikatuko ezki bainarak. Orduan, decía que respecto a la Milagrosa existen dos opciones claras, ¿no? Por un lado está derribar Milagrosa, derribar el edificio para construir uno nuevo, y que la segunda opción es rehabilitarlo e integrarlo en el nuevo proyecto, ¿vale? Entonces, como desde el inicio se priorizó que los usos y necesidades de los usuarios tenían que marcar la decisión, se ha dejado a voluntad de los estudios que se presentan al concurso decidir qué hacer con el edificio, pero mientras exigimos que todas las actividades que se desarrollen en la Milagrosa pues tenga que seguir sucediendo ahí, ¿no? Esa ha sido un poco la base, ¿no? de las primeras condiciones que se le han exigido al equipamiento, y que, por tanto, para identificar esas necesidades, empezamos hace 2 años a hacer como una especie de ronda de usuarios, ¿no? Es la banda, la Herri Musika Elkartea, los Buruandis y Erraldoiak, ¿no? Hicimos una ronda para un poco identificar esas necesidades e incluirlas en las necesidades técnicas que nosotros ya teníamos identificados de antes, ¿no? Entonces, espazio dagokionez, hemen ikusiko duzue zerrendan, naiz baztertuko, ze foku hemen dakat. Batetikan espazioen exigentzia batzuk jarri ditugu, eta bestetikan bete beharren exigentzia batzuk. Espazioetik espazioak zeintzuk izan behar duten, eta bestatetik ze bete behar dituzten espazio horiek, bai. Espazio dagokienez, gero ikusiko duzue proposamenetan xekiago, baina, gune orokorretan, bai eskatu dugun gauza hori izan da, harrera salmenta gune baten behar dula, takila bat egon behar dula, sarbide kontrola, bai, ekoizpenerako edo administraziorako bulegoak ere egon behar dutela. Gero, kultur ikusetik, gauzarik importantenetako bat, ikuskizunetarako areto handi bat ere, eduki behar du, eraikin horrek, hori ere eskatu dugu. Planteatu dugu 500 bat eserleku edo 800.000 inguru lagun zutik eukiko ditun espazio bat izan behar da, bai? Kaja esteniko egoki eduki behar du, 18 metro inguru zabal, 12 inguru zabalera, bai? Biltegiak eta ekipamendu tekniko aurreratuak eduki behar ditu, kamerinoak, soinu eta argi kontrol espezifikoa, bai? Proiektzioa, itzulpenerako aukera, pixkat eskari ja teknikoagoak, bai? Jarraitzeko eta pixka bat Milagrosarekin lotuta entxegu guneak, bai? Eskatu dan gauzat izan da, batetikan ensaio gela bat egon behar dula
esteniko esan behar nu, baina musikari lotutako ensaio gela handi bat egon behar dula, bai, bertan musika bandak abes batzak, herri musika elkarteak eta barrentzako egokia izango da ensaio gela handi bat egon behar dela, akustika egokia aukiko duna noski eta biltegiratze behar handiak egongo diala ere kontuan hartu behar da, ze, bueno, batez ere dago eragile bat, ondakoa batez ere, zorionez, tazkau instrumento pilo bat, eta da, hori zehatzeko, hori dena biltegiratzeko ere, espazioa gara ez. Eta bestetik, baita ere planteatzen da, eta hau ere badator pixka bat, Hernaniko eskaintza kulturalan diagnostikotik eta aterazan kontu bat bada, gorputzarentzako ere espazio baten beharrari identifikatu zen, eta hori ere planteatzen dugu, bai. Gorputzarentzako ere gorputza deitu diogu, eszeniko dantza ez deitzeagatik eta ez mugatzeagatik hainbeste, bai. Eskarietan eta eskari zerrenda publikoa da, eta deno ikusi ezakezue, eskarietan planteatu zana izan zen, 180 metro karratu inguruko espazio bat izan bartzala, Zabara gorputz espazio erazpena lantzeko ikiko zuna, bai, elur egokiarekin, argiteria, zuta beikez, ispilu barra, bai, espazio zabal diafano handi bat. Eta bai ensaio gela, eta bai dantza espazio honi lotuta, bakoitzari dagozkion biltegi, bulego, bilera gela txikiren bat, artxibo, bai, hori ere sartu da, gu planteatzen genuen eskarietan, bai. Esan dugu batetik espazioak eta beste alde batetik bete beharrak planteatu ditugula, ez? Bete behar dun, edo nola funtzionatu behar dun ekipamenduak, ez? Bete beharri funtzionari daukienez, leku komunitario bat, ensaiatzeko leku komunitario bat da planteatu dena, bai? Ensaiatzeko lokal handi horiek aldan neurrian komunikatuta egon behar dutela espazio estenikoakin, denoak zer dan karga-deskarga, montakarga, gauza jarri gauza kendu, bai? Beraz, hortarako ere erosoa izan zedila, hori ere planteatu da, eta, por supuesto, irisgarria izan behar dula, bai? Eta gero ensaio orokorrak egiteko aukera eduki dezala, esan dezagun areto handiak edo, bai? Adibidez, preludioko ensaio orokorrak adibidez, bai? Igual erranin dagoen ensaio jendetsuenak dienak, jasotzeko aukera ere eduki dezala ekipamendu berri honek, bai? Por supuesto, akustika landu behar dela, bereziki, ze erabilera anitzak eukiko dituna arren ekipamendu guzti honek, musika oso presente egongo da, eta musika ez daunean, egongo da zauze estenikoa, baina igual musika jarri beharko dena, eta beraz, akustika bereziki importante izango den espazioa da, eta hori ere kontuan hartu beharko da. Sarbideak ere importanteak dira, ez bakarrikan jendeantzako. Horlako produkzioetan eta horlako estenografiatan eta kamioiak ere biltzen dira aurretatze askotan, eta beraz, garrantzia handia ematen zaio ere, kamioiek egin dezaten aldanda biderik laburrena, ez? Ekipamendura iristeko, pixkat, hori ere plantatu behar da. Dena ez da gelak eta dena ez da eraikina, ez? Baita akzesoak eta nola antolatu kanpoko espazioi, ez? Eta gero azkenik, beste gauza planteatu den ere bai da, irikiera eta itxiera sektorizatu bat, bai? Gune bat posible izatea irikitzea, beste bat itxita dagoen bitartean, bai? Pixkat ere, erabilera autonomoak ere bultzatzeko, ez? Eta erabiltzaile batez sartu behar baldin badu leku konkretu batera, horrek ez dezan implikatu espazio osoa irikita dagoela, erabiltzaile horrentzako, gauza teknikoak. Orduan pixka bat hori, enpresei eskatu dizkiegun baldintzetan, baldintza guzti hauek eta gehiago ere bai, jasota daude, bai? Eta orduan irizpide guzti hauek kontuan hartuta, geroago ikusiko ditugun 3 proposamenak izango dira, irizpide hauek betetzeko estudio bakoitzak edukidun bai proposamena edo bere modua, beharro irantzuteko bere modua ikusiko ditu jarraia. Bai, eta pixkat, hauxe zan kontatzeko genuna kultur arlotik, ez? Beste arlo askoz gehiago daude jarraian ere zautuko ditugunak. Eskerrik asko ikusi ez, kultura alorretikan kultura ekipamentu berri bat izango dugu, eta hau ez dela kultura ekipamentu bat bero-beruan eraiki behar, hotzetik beharrak ondo aztertu behar diala, eta hori da hilabete hauetan guztitan kultura sailetik egindan lana. Eskerrik asko kultura eragilei lanketa hortan parte hartzagatik, eta aprobetxatuko ere, eskerrik asko egunero kultura herritarrei gerturatzagatik, eta esango nuke, dausartuko naiz esate ustet kultura eragilei zordizu egun, eta herriak zordizuen ekipamentu bat iritsiko dela, eta izango dezuela baldintza honetan ensaiatu, eta zuen ikuskizunak baldintza honetan emateko, eguraldiak laguntzaz dunean barruan egin behar dan kasuetan. Eta ze importantea kultura, esate genuen, eskuartza hau badala
herria modu kohesionatuagoan ulertzeko eta bizitzeko ze importantia kultura herri bat kohesionatzen, zenbat aportatzen du kulturak herri baten kohesioan, baina badaia kulturaz gain beste elementu batzuk, espazio fisikoak berak ere kohesioan izugarrizko eragina badu eta bizigarritasunean, ez? Leku atseginak izartea hortarako eta hirigintza ikuspegia oso garrantzitsua izan da egitasmo guztia egiten aritugan garaian. Kultura ekipamendua izango du, baina kultura ekipamenduan jendeak egon behar du, lehen aipatu da ere, kokalekoa ere oso berezia da, eskola guztiak daude inguruan, Zaragoitza daukago onduan, guazen leku bat, plaza ireki bat sortzea, nun jendea modu atseginean interrelazionatuko dan bertan eta herria aberastuko dan modu hontan. Etorkizuna berriz aipatuko dut, etorkizuna trantsizio ekologikoa bada beste erronka potente badaukaguna eta erantzun behar dioguna eta egitasmo honekin ere erantzungo dioguna. Eta hirigintza eta ingurumen ikuspegitik egindako lanketaren berri emango dugu gure zinegotzi den Ainara Torrasagasti Urizarrek. Ainara. Eskerrik asko. Aipatu duzue bisek, kulturguneari buruz berbaiten dugunean, ezin dugu eraikin bakar bati berbain, ez da eraikina bera ikusi duzue zer lanketa dekon, barruan zenba gauza pentsatu diezen, baina hirigintzak eraikinaz haratago espazioak antolatzen dauz. Eta kasu honetan hori da hemen deguna, hirigintza ikuspuntutik, Hernaniko erdigunea berrantolatzeko aukera estrategiko handi badeko hemen, ez? Aipatu duzuen moduen bebai, ideia nagusia bada auzoen arteko lotura bat egitea eta eraikitza eta erdigunea bizi birritzea bat, ez be, oinezkoendako ardatz nagusi bat sortzea. Hor erdigunea justo kokatuta dagoela aprobetxatuz. Plaza publiko berri baten eta kultur ekipamentu baten inguruan herritarren topagune nagusi bat sortzea da helburua, oinezkoendako ardatza esan dute moduaz, eta baina ez da plaza bat bakarrik, ez eguneroko bizitza jasoko dauen espazio bada, ez? Anitza, irisgarria, segurua, alde batetik kultur jarduera jasoko da bezenak, baina bebai jolasteko, elkartzeko, egoteko bebai izan aldan espazio bat, ez? Horretako aprobetxatu aldan espazio bat da bebai. Eta hau guztia guk zaintzaren ikuspegitik ulertzen dugu. Espazio publikoak pertsonen bizitza errazteko eta komunitatea indartzeko balio behar dauelako, ez? Komunitatea egiteko, bebai, balio behar du eskolako. Eta hau da ideia nagusi bat, ez? Guretzako, helburu nagusi bat, espazio publikoen bidez bizitza erdigunean jartzea. Herri bizigarriagoak sortzea, hori da. Eta eredu honek bebai, guri ekartzen dozku, mugikortasun eredu berri batera joatea. Eraikin honek, emoten dozko aukera, aparkaleku batzuk egitea azpikaldean, eta horrek, kotxeaz goikaldea pizkat libratu bebai eta oinezkoei lehentasuna emon. Eta guretzako hori bada kalitatezko espazio publikoak sortzea. Kaleen arteko loturak berrantolatzen die eta mugikortasun jasangarri baten oinarriak esartzen hasten gara. Gure etorkizuneko mugikortasun eredu baten oinarri handi bat eta urrats handi bat izango dago. Eta lehen aipatu duzuen moduen, zentralidade honek emoten duen aukera hau, oso ondo planifikatu behar da aurretik, hau lanketa handi bat ekartzen da, baina olako estrategiak aurretik planifikatu eta lantzen dizenean, olako proiektoi beste auspo bat, inkluso beste dimentsio bat emoten dutzi, eta hori da proiektu honek ekartzen dauena, beste dimentsioko proiektu bat. Decía que cuando presentamos el centro cultural no estamos hablando solo de un edificio, estamos hablando de reinterpretar el espacio público y de darle, en este caso, a los que habitan el pueblo, pues darle prioridad para estar y ser parte de ese espacio, ¿no? El centro cultural, al tener unos aparcamientos subterráneos, pues nos da capacidad para librar ese espacio público de la superficie de coches y darle prioridad a los peatones, lo que hace crear un espacio público de calidad y mucho más seguro y mucho más jasangarria, sostenible, eskerrik asko. También
nos plantea un nuevo modelo de organización donde cohesionamos de otra manera los barrios y nos da un nuevo modelo de movilidad al que queremos llegar nosotros, ¿no? Es un paso para una movilidad más sostenible y una estrategia que tenemos ya de cara a algo más planificado hacia futuro, ¿no? Porque estos proyectos hay que pensarlos siempre hacia futuro y lo que nos van a traer de aquí en adelante. Antes decíamos, ¿no?, que es una palabra que vamos a decir mucho, futuro, y eso es lo que hay que planificar anteriormente, ¿no? Porque es la única manera de que estos proyectos tengan una dimensión mucho más allá de un edificio. Eta gero, aipatu dabe bai, trantsizio ekologikoa, ze garrantzia dekon guretzako trantsizio ekologikoa, eta evidentemente eraikin honek badau landuta, modu jasangarri baten, eraikina bera bada kontsumoari buruz eta modu honetan efizientzia energetikoan landudan proiektu bat, baina horretaz haratago eta eraikinaz, esan dugunez, ez garela egongo eraikinez bakarrik berbetan guk trantsizio ekologikoari begira badekogu bide bat, eta bide honetan energia kontsumoa murriztea, baliabideak hobeto aprobetxatzea eta etorkizun jasangarriago baterako urratz honetan kokapena berriz ere kasu honetan importantea zen. Zentralidade honek emoten dozkulako aukera bat leku honetan biomasa berosare baten oinarria integratzeko, eta hortik bero energia jasangarri honen ardatz bat izatea eta hortik irradiatzea energia jasangarria, bez? Orden berriro be lehendik planifikatutako gauzak eta lehendik aurrea ontelatutako gauzak emoten dozkue etorkizun batera begira beste planteamendu bat eta beste dimentsio bat, ezta? Beraz, hemen proiektu honek bada hirigintza, baina bai politika energetikoak batzen daben proiektu bat. Decía que esta transformación también impulsa una nueva movilidad más sostenible, se redimensionan los espacios para darle prioridad a los peatones y además estamos dando un paso hacia esa movilidad futura en la que creemos y en la que queremos que sea mucho más sostenible y dando prioridad a los peatones. También al librar, o sea, Belia, parkatu. Parkatu, en este proyecto también le damos prioridad a la sostenibilidad. Al estar planteado de antes también el espacio donde va a ir, esta centralidad es muy importante y esa centralidad nos da pie a poder hacer un espacio donde creamos parte de una energía sostenible, que sería un proyecto de biomasa con una red de calor que se puede irradiar a través desde esa centralidad. Al dimensionar estos proyectos de esta manera, la movilidad, el urbanismo y la sostenibilidad, lo que creamos es un proyecto estratégico. O sea, no estamos hablando de un edificio, sino ya estamos cambiando el pueblo de esta manera. Kulturgunearen, kasu honetan, hau dana, zelan eskatu jaken proiektuak eraldatu, oza, proiektuak landu da bezen enpresei, banatu duguz irizpidez berdinetan, hirigintzako irizpideak, gero dekoz bai, ingurumenari dagozkion irizpide batzuk, eta gero zeharkako irizpide batzuk, ez? Hirigintzari dagozkion irizpidetan, badekogu, lehen esan duguna, espazio osoaren berrantolaketa bat, erdiguneko egitura baten barruan dagoelako, kokatuta, oinezkoen jarraikortasun bat, konektibitate bat bermatzea, plaza publiko berri baten sorrera, auzoen arteko loturak, hemen ikusten duzu egin batez, mugikortasunaren antolaketa berri bat, ingurumenari dagokionez, biomasa bidezko berosaren azpiegitura bat txertatzea, eraikinaren efizientzia energetiko eta baliabideen optimizazioa eta espazio publikoaren azpiegitura berde eta jasangarriak integratzea. Eta gero badaz bebai, zeharkako irizpide batzuk, espazio publiko inklusiboak eta irisgarriak diseinatzea, erabilera anitzeko eta komunitatea sustatzeko guneak sortzea, eta eguneroko bizitza erdigunean jarriko duen hirigintza egitea. Ez, lehen esan duguna, herri bizigarriagoak sortzea azken finean. Orduen,
Hori da, pleguak modu baten integratzen dabe, bai mugikortasuna, bai jasangarria, eta bai hirigintza bera, bai. Eta, bueno, hemen jarraituko dugun moduen azaltzen, prozesua bera zelan esan dabe, bai. Erik asko Ainara, irudikatzen dana, hasieran esaten una etorkizuneko proiektu bat, etorkizunari begirako proiektu bat gaur ja martxan jartzen deguna, etorkizuneko erronkak oso modu abstraktuan hitz egiten degunean horiek materializatzea izaten da askotan zaila, eta azalpen hauek ematea garrantzitsua iruditzen egun ikusteko ere egitasmo honen atzetik nola materializatu dian askotan aipatzen ditugun idea horiek, ez? Eta bai Aitorrek eta Ainarak egindako azalpenan ikusten da ze nolako lanketa dan, ze balore dauden horien atzetik, eta nola gero eraikin eta interbentzio horrek erantzungo dien horiei, ez? Eta gero, zer izango dan ikusi dugu eta gero nola egingo dugu nontan, ez? Esan bezala, lehiaketa batetik 3 proposamen dauzkagu, eta orain, gaurtik aurrera, herritarrek iritzia emateko aukera irikiko da. Eta hori, prozesu hori nola izango dan, eta ze pauso jarraitu harko ditugun azaltzeko, hitza emango diot, Aitor Lukas Solano gure gazteria eta partaidetza zinegotziai. Bueno, atxaldeon. Xabik birritan aipatu digu etorkizuna, Aitorrek kokapen kulturala eman digu, eta Ainarak trantsizio ekologikoan ingurun kokapena ere eman digu. Nei gaurkoan tokatzen zait alor praktikoago bat edo sakontzea. Xabik aipatu du ez, proiektu ezberdinak eduki ditugu hasiera batetik eskuartean, 7 izan dira, 7 enpresa izan dira proiektuan parte hartu dutenak hasiera batean, eta horietatik 3 izan dira bigarren fasean, gaur egungo fasean fasera pasadirenak, bai, adituen batzordeak hala baloratuta. Hemen aipatzea, ez, adituen batzordeak izugarrizko lana egindula valorazio hau, valorazio sakon honetan, eta aipatzea adituen batzordean 5 kideek parte hartu dutela, tartean 2 udal arkitekto tekniko eduki ditugula, kultur teknikari bat ere, udal kultur teknikari batek parte hartu duela bertan, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle bat ere bertan izan da, baita arkitektuen elkargoko beste arkitekto bat ere. Behin 3 finalisten hautaketa hau eginda, 45 eguneko epea eman zaie 3 enpresa hauei, nolabait behaien proiektua garatzeko, eta puntu hontan gaude. Gaurtik aurrera Biteri kulturretxean 3 aste zeukiko ditugu proiektu hauek, eta, gonbidatzen zaituztegu behin aurkezpena amaituta, hauek aztertu eta bozkatzera. Lo que estaba comentando es que 7 empresas se han presentado en un principio en el proyecto y tras la valoración del comité de expertos, 3 han sido las que han pasado a la siguiente fase. El comité de expertos está formado por 2 arquitectos técnicos, un arquitecto municipal, una técnico de cultura del ayuntamiento, un profesor de la Universidad Pública del País Vasco y un arquitecto del Colegio Oficial de Arquitectos. Hemen nere atzean, hori da, esan bezala, 3 astez, gaurtik aurrera ekainaren 11 bitarte erakusketak gelan okerrezan egongo dira, sukalde gelan barkatu egongo dira 3 proiektuak. 3 proiektu hauek aztertu, ezagutu eta bozkatzeko aukera izango dugu. Eta nolabait, alik eta bozka irisgarriena izan dadin, 5 udal ekipamendu ukiko ditugu ere bozkatzeko, urnak egongo dira 5 udal ekipamendu ezberdinetan, tartean Biteri kulturretxea, udaletxea, kulturarteko plaza feminista, kiroldegia eta Ereñozun. Eta, alor praktikora sartuz, hemen urrengo diapositiban ikusiko dezute bozka horria zein dan. Bai, bozka horri hontan, hemen sartzen da, nolabait, herritarren iritzia emateko momentua, eta bozka horri hontan oso garrantzitsua izango da 3 proiektuak bozkatzea, bai, preferentzia ordenaren arabera, bai, lehenengoa gehien gustatu zaiguna, bigarrena urrenkeran eta 3. Gutxien gustatu zaigunan arabera. Hemen aipatzea, bozka 16 urtetik gorako hernaniar erroldatuok emango degula, eta hoxe, ekainaren 11 bitarte izango dela hau. Las 3 propuestas finalistas desde hoy se podrán ver en Biteri durante 3 semanas y para facilitar el voto del equipamiento cultural van a estar
5 urnas en 5 espacios diferentes, bai. En el ayuntamiento, en Viteri, en Kulturarteko Plaza Feminista, Kiroldegian, en el Polideportivo y en Ereñozu. Vale, perdón. Bai, urrenkeran, bai, se deben marcar las 3 opciones según el orden de preferencia, del 1 al 3. Bai. Y podremos votar los hernaniarras y las hernaniarras de más de 16 años. Eskerrik asko, Aitor. Azken puntu hau remarkatzea importantea delako, ez bada ondo bozkatzen papeleta nuloa izango dalako. Orduan, ez da isa bat jartzea gehien gustatzen zaigunean, baizik eta puntuazio bat jarri behar dugu bakoitzean, bai? Gehien gustatzen zaigunetik, gutxien gustatzen zaigunera, bai? Importantea da argi ukitzea, hola egiten ez bada, papeleta hori nuloa izango dalako eta ezingo dalako iritzi hori kontutan hartu, bai? Orduan, 20 testua inguraketa hau eginda, pentsatzen denak ere zai egongo zatela, esan bezala ez, garrantzitsu iritzu ditzagun azalpen guzti hauek ematea, gero bozkatu behar dugun edo iritzen behar dugun proiektu hori beste modu batea edo beste begi batzukin ikusteko aukera ematen digulako. Baina, karo, iritzen emateko jakin behar dugu ze hiru egitasmo dauzkagu. Bai, orduan, jarraian, esan dugun bezala, prozesu honetan, bigarren fasera pasadian 3 proposamen dauzkagu, bakoitzak izen bat dauka, eta enpresa hauei eskatu dieguna da, minutu bakoitzak, proposamenarekin minutuko bideo bat egiteko, bideo hortaz aparte bakoitzak 5 panel egiteko hemen sukaldean daudenak, Aitorrek esan duen bezala, gonbidatzen zaituztegu, bideoa ikusi eta gero, azalpena, 3 aste dauzkagu, ekainaren 11 arte, oraindik badago denbora, azalpenak eta panelak ondo ikusi eta proposamenak ondo hausnartzera, eta ordun bozka ematera. Bai? Ordun honekin bai, pausa emango jau bideoari, eta hola, 3 proposamen finalisten, minutu bateko laburpanak ikusteko aukera izango. Hernaniko herriaren bihotzean, kulturak taupada berri bat izango du. Plaza, ibilbideak, berdeguneak eta zuhaitzak hiria ehuntzeko. Musika, dantza, ahotsa eta artearen etxea kultura sentitzeko. Iraganetik ikasiz, etorkizunera begiratzeko toki bat. Sortzaile, ikusle, herritar eta bisitarientzat. Jasangarria, berezia, ausarta eta simbolikoa. Kultur taupada. Taupada berri bat Hernaniren bihotzean. Hernani memoria, historia, kultura da. Norgeran gogorazteko udaro pizten den sua. Ekipamentu berri bat espazio publikoari jarraitasuna ematen diona, ingurunean gehitua. Belaunaldiak presari gabe nahasten dira plaza berri batean, tilos pasealekua bere inguruarekin lotzen duena. Atondo zabal bat, barrukaldea eta kanpokaldea bat egiten dituena. Musika, hitza eta artearentzat espazio berri bat egin nahi dugu, baina batez ere zuentzat, hernaniarrentzat. Aintzinakoak arna sartzen du, berria hasten da.
Hauek hirurak nik usteet bideoek, esan bezala, hauek ez diago Hernaniko Udalak egindako bideoak, enpresa bakoitzak bere bideoa egin du, hori da eskatu zitzaiena, etorkizuna, une garrantzitsua dela, proiektu edo eskuartze integral bat hauza esaten genunean, eta askotan esaten da, irudiek hitzak baino gehiago balio dutela, eta nik uste irudi hauek ikusten ditugunean, ulertzen ditugula lehen aipatu ditugun hitz guztiak. Errepikatzen dut, une oso garrantzitsu batean gaude Hernanirentzat. Fase lehen harri simboliko bat jarriko dugu orain, iritsiko da lehenengo harria jartzekoa. Oraindik badago lana, esanet, beste fase bati emango diogu paso orain, adituen mailak baloratuko du, jarraituko du baloratzen modu sakonago batean proiektu hauetako bakoitza, eta horrekin paralelo herritarren iritzia emateko, herritarrok iritzia emateko garaia ere heldu da, eta gero, bai adituen mailak eta herritarrek emandako iritziekin, proiektu irabazlea aterako da, eta hortik proiektu irabazle honek bere urte bete edo gehiago denbora beharko du proiektu hau lurreratu eta zehazki idazteko. Bai, dena ondo bidian eta ez dut asko arriskatu nahi, baina 2028an obrarekin hasteko moduan izango ginak, eta hori da gure asmoa. Badakigu golako gauzetan ere, denboraekin gehiegi aurreratzea ere arriskutsua izan daitekela, nahiko konservadore izaten ari naiz, baino momenturo egoera nola dagoen eta Hernaniko Udaletik berri ematen joango gea. Momentu garrantzitsua da eta bain gure momentua da iritzia emateko. Esan bezala, gonbidatzen zaituztegu bideoak ikusita, bideoak sortu digun sentsaziotik, guk emandako azalpenek eman diguten edukitik, erakusketa izan gaur edo izan ekainaren 11 arte ikusi, proiektu bakoitza aztertu, hausnartu, zer nolako Hernani nahi dugu, gure herria nola nahi dugu, etorkizuna izatea eta ze nolako erdigunea nahi dugun erabakitzea, animatu zaitezke bozka ematen esan dugun moduan, eta bukatzeko esaldi batekin bukatzekoet goazen elkarrekin Hernani eraikitzea, Hernani berria eraikitzea. Eskerrik asko denei, eta hartu denbora hausnartzeko. Eskerrik asko.